eskerrak eman EH Bilduri gonbidapenagatik eta hemen gure ikuspuntua aurkezteko aukera daukagulako. Osasungintza euskeraz planteatzen dugunean lehenengo galdera da, ba, bueno, zertan adiga, ez? Benetan beharrezkoa da osasungintza euskeraz, zerbaitiako balio du, bigarrena behar balin bada egin daiteke, osea Osakidetzan euskeraz lan egin dezakegu eta jaso dezakegu gure harta, eta hirugarren galdera izango litzateke honen inguruan nork egin dezake zerbait, nor lagundu dezake edo zeinek bultza dezake alor hau, ezta? Bueno, behar den galderaren lehenengo erreflexioa izan daiteke pixka bat aurkezpenean aipatu dena, ez da? Osasuna, konfidantza, kalitatea, mediku gaixoen, erizain gaixo, arteko erlazioa, bueno, ba, argi erakutsi da behin baino gehiago, eta aipatzen zen bezala bideoan eta hori askotan argi uzten da, bakoitzaren hizkuntzan egiten baldin bada beste sensibilitate batekin eta beste pertsepzio batzuekin egiten dela eta asko aportatzen duela hizkuntzak, ezta, bakoitzaren hizkuntzan egiteak. Baina gainera, bueno, atzo Jon Sarasuak bere oihartzunen emantzuen liburuaren aurkezpenean beak ere aipatzen zuen, ezta? Ez baldin badugu Osakidetzan, ez badugu Nafarroan, ez badugu mediku gaixo, erizain gaixo, sanitario gaixo, harreman hori euskeraz mantentzen, nu mantenduko dugu. Osa, guk ez balin badugu egiten, hortarako erabiltzen ez balin badugu, hori hiltzen uzten badugu, euskarak ez doka beste lurralderik eta ez doka beste demurik, ez da? Egin daiteke, bueno, egiten ari gara. Batzuri iruditzen zaigu oso moteloa zela, beste batzuei iruditzen zaie azkarregi goazela osasungo euskalduntzen, baina egiten ari gara, egila da, bueno, hor evoluzio bat egon badagoela, ez da? Lagundu dezakegu, lagundu behar dugu. Egila da, administrazioak eskaintza ematen balin badu, horrek eskaera handitzen duela, baina egila da ere eskaera balin badago administrazioa behartuta sentitzen dela eskaintza gehiago egitea, ez da? Hora, bueno, ideia hauetan pixka bat, hiru ideia hauetan pixka bat zentratuz, aipatuko dut zegoeratan gauden eta nola ikusten dugun guk euskaren egoera, batez ere Osakidetzan zentratuta, baina gero nahi baduzue iparraldeaz eta Nafarroaz eta pixkate sakonduko dugu. Behar dugu, ba bai, salaketak badaude, salaketak badaude, eta behatokiak urte datatzen dituen bere zerrendatan, osasun arloa da, gehien, aipatzen den arloa, urtez urte. Salaketa gaina dira ahozkoa errespetatzen ez delako. Ez dira kartelak ez, nik sanitarioarekin harreman euskeraz nahi dut eta hori ez da betetzen. Eta hori urtez urtez errepikatzen da. EAEN eta Nafarroan. Nafarroan ere badaude salaketak eta gehienak euskararen ingurukoa dira. Iparraldean ere, badaude salaketak, honen ingurukoak, Baionak ospitalaren dira gozkionak, eta beste zehari. Eta ez bakarrekan behatokian, elebiden ere goruntzu doaz, eta osasunarekin lotutako salaketak gora egiten ari dira urtez urte. Bueno, norbatxe pentsatzen dezake, bueno, kexatu gaitezke, baina azken finean zeukiko dugu guk eskubidea, medikuari esateko ze, hizkuntzatan eman behar digun atentzioa, edo erizainari esateko haizu, nik euskeraz nahi dut atentzioa, ez? Badugu hortarako eskubidea, bueno, bai, leku batzuetan mintzat badugu. EAEN badugu, Nafarroako zonalde euskaldunean badugu, eta Nafarroako beste inguruan edo iparraldean ba okerro daude, eta han eskubide bezala ez daukate onartuta naiz eta bueno, ba, jende asko pentsatzen duen, bere hizkuntza hori izanik, ba, medikuarekin edo izainarekin edo, beti medikoa tratzen zait, baina deformazioa da. Osasun arloko edo zein pertsonarekin ari gara noski,
badaukala eskubide hori, ezta? Baina EAEN eta Nafarroako Zonalde Euskaldunean hori legeak onartzen du gainera. Bueno, norbatxe pentsa dezakejo, eh? Legeak hori onartzen bali madu, zergatik administrazioak ez du hori bermatzen. Legez baldin badagokigu, administrazioak zerbait egin beharko luke hori bermatzeko, ez da? Edo behintzat, jarri beharko luke beste gauza batzuetan jartzen duen indar berdina hori bete dadin, ez da? Ba, nizadaki, pentsa dezakegu giza arresiak desegiteko kapazitatea baldin badu, ontan ere jarri beharko luke indar gehiago edo zerbait egin beharko luke, ez da? Bueno, guk edala pentsatzen dugu, eh? Guk edala pentsatzen dugu administrazioak gehiago egin beharko lukela, baina onartzen dugu ere hau administrazio batentzat eta berdin zaize kolore politiko daukan edo nor daraman administrazio hori ez dela errexea, ez da? Ba, osakidetza monstruo ekadarri badelako, 30.000 langile ukiditzake, kolore guztitakoak, eta bueno, ba, horri euskal kutsu bat ematea, ez da erresa. Pauso batzuek eman ditu administrazioak, euskera plan bat diseinatu zuen duela ja urte batzuek. Euskera plan hau aurrera eraman zen, berandu, oso berandu. Beste administraziotan, baino askoz beranduago jarri zen euskera plana martxan Osakidetzan. Bueno, Nafarroan eta Iparraldean noski administrazioak asko ze gutxiago egin du, ez euskera planik eta ez beste ezer, ezta. Berandu, oso berandu Osakidetzak atera zuen euskera plana, baina batez ere euskera plana berandu ateratzeaz gain, bueno, sar gaitezke diskutitzea, ona den, txarra den, ertaina den, hobetu seguro baditula hobetzeko gauzak lehenengo plan honek ere. Baina batez ere iruditzen zaigu lidergotza falta ikaragarria egon duzela, ezta? Osakidetzako arduradunek ez zuten sinisten plan honetan, eta, bueno, atea zuten, baina ez zuten bat egin darri jarri plan hau bete ez zedin. Gero peso etorri zen, Bengoa etorri zen, eta, bueno, ba, Bengoaren diskurtsoa, ezaguna da, zein izan zen Bengoaren diskurtsoa, euskera plana, euskera, ez dago arazorik Osakidetzan, salaketak, bai, hombre, badaude salaketa batzu, baina zenbat asistentzia sanitario egiten ditu Osakidetzak egun bakar batean, eta salaketak daude, ba, porzentaje oso txiki batean, ez da? Ez dago, euskararekin Osakidetzan ez dago problemarik, ez da? Bueno, euskara plana atea zuten, lehenengo euskara plan hau, garatu zen, bukatu zen, ebaluatu zen, eta beraiek eskatutako ebaluazioan, ba, gaizki atea zen, ba, genekien, lidergotzaik ez zeukan planak, ez zidan bultzatzen ari, ebaluazioa txarra izan zen noski. Ez zituzten bete, gauza errexenak ere ez zituzten bete, paisajea, komunikazioa, oza, ja ez lortu gaxoak asistentzia euskeraz edukitzea, edo ez, ja, gauza, txostenak euskeraz edukitzea, ja gauzak itzulpen batekin konpondu daitezken gauzak ere ez zituzten bete portzentaje importante batean, ez da? Dena den guri, gehiago gustatzen zaigu, iruditzen zaigu euskera plana bera ebaluatu ordez, ze euskera plana azken finean tresna bat besterik ez da, euskera plana bera ebaluatu ordez, baloratzea nola geratu den Osakidetza lehenengo euskera plano honen ondoren, ez da? Eta, bueno, salaketaz gain, bueno, dena dakigu, dena daukagu esperientzia, gaur egun ere, eremu euskaldunenetan ere, UEMako herrietan, UEMako herrien barruan, euskararekiko harreman handiagoa dutenak edo nebalin bada erdara ulertzen ez duten pertsonei ere, aurrak edo adineko jendea, ez zaiela ziurtatzen asistentzia hori euskaraz edukiko dutenik lehenengo plan honen ondoren, hainbeste urte pasa ondoren. Hori ere ez zaiela ziurtatzen, ez? Bueno, baina zonalde euskaldunenetaz aparte, hain euskaldunak ez dian zonaldetan ere,
gaixo batek eduki dezake zonalde euskaldunenean daukan eskubide berdina bere asistentzia euskaraz eskatzeko, ezta? Hortik orainik asko zurrutiago gaude. Lehenengo plan honek euskara jasotze zuen zerbitzu hizkuntza bezala, ez lan hizkuntza bezala. Hor ja, profesionaloi ez zitzaigun onartu ere egiten euskaraz lan egiteko eskubide hori, ez zuen planak aurreikusten. Bueno, Patxi Baztarrika duela gutxi aipatzen zuen anomalia badela administrazioan euskara lan hizkuntza ez izatea. Osakidetzan horrein dikan ez da, ez dela lan hizkuntza, eske ez da, zerbitzu hizkuntza ere, ez da. Horrein dikan, lehenengo planaren ondoren nahiko urruti gaude horretatik. Eta hala ere, niri gustatuko litzaidake ikuspegi positibo bat ematea. Egia da, realitatea ez da guk nahi duguna, egia da euskara Osakidetza barruan gaixo dagola, eta egia da gaixotasun hori ez dela katarro bat baino askoz serioagoa da euskarak Osakidetzan daukan egoera, zer esanik ez Nafarroan edo iparraldean eduki dezakena, baina hala ere nire mezua hori dena horre edukita ere, positibo, mezu positiboa izango da. Eta, bueno, nik uste dut, ez dakit Osakidetza erabat euskaldun duko dugu. Ez dakit, noizbait iritsiko gian erabat euskaraz lan egitera, eta benetan Osakidetza erabat euskalduna ezagutzera. Baina pauso garrantzitsuak eman daitezkela, bai, nik uste bai ez, eta iruditzen zait, eta bueno, ba zentzu hortan mezua positiboa da. Gainera, nik uste dut, gaur egun daukagun administrazioa, orain arte eduki dugun diskursoan behintzat, orain ikusiko dugu bigarren plan honekin zer gertatzen da, baina diskursoan behintzat euskararekiko jarrera egokiena edo onena, orain arte ikusi ditugun administrazio guztietatik, honi ikusi diogun, ezta? Baina horretarako, gure ustez, oheren ustez, ezin dugu olako gai garrantzitsua administrazioaren esku bakarrik utzi. Profesionalak hor inplikatu behar dugu, eragileek inplikatu behar dugu hor, gizarteak inplikatu behar du hor. Eta denen artean ez baldin badugu hori nolabait orekatzen eta nolabait eramaten, zaila izango da pauso oso garrantzitsuak ematea, ezta? Administrazioak inplikatu behar du dudarik gabe, eta bide horretan bigarren euskara plana atera du. Onartu da bigarren euskararen plana, momentu honetan Osakidetzak onartu du bere plana, eta orain zerbitzu erakunde bakoitzari dagokio, hau da, ospital bakoitzari, lehen mailako atentzio zerbitzu bakoitzari dagokio bere euskara plana egitea, noski Osakidetzako planetik abiatutaz, baina hori minimotzat hartuta, hortik angora egin dezake, administrazioari dagokio pausori ematea. Gustatzen zaigu bigarren euskara plan hau? Bueno, gu bigarren euskara plan hau onartu horretik bildu ginean administrazioarekin eta esan genion gure iritziz euskara planak eduki batzuek eduki behar zituela, entzun gintun, bueno, euskara planak ez ditu guk nahi ditugun eduki guztiak, goza batzuek falta botatzen ditugu, ezta? Orain berriro, zerbitzu erakunde bakoitzeko gerenteei eskatu diegu, ausartak izan daitezela, Osakidetzaren euskara planak minimoak markatzen ditula eta hortikan gora joan behar duela, eta pauso oso konkretuak eskatu dizkiegu, lehengoan aste artean prentsaurreko izan zen eta prentsan atera da gai hau, ze pauso konkretu eskatu dizkiegu, adibidez UEMako herri batean, ehuneko derrigorrezko datei, ehuneko ladogeia ezarri ordez, ehuneko una jartzeko, ze hor zerbitzua ziurtatu behar dugu erabate euskeraz. Eta gainea hori da bertan euskeraz lan egiten azteko berme bakarra, ez da? Ez baldin badia langile guztiak euskaldunak, zaila da euskeraz lan egiten aztea bertan, ez da? Iturri etxi behar da, Osakidetzako iturri hori etxi behar da, egunen batean ez dakit noiz, baina
ezingo du sartu administrazio publikoan hemengo bi hizkuntza ofizialak ezagutzen ez dituen inor. Hori beste leku batzuetan egiten da, eta hori ez da inungo goza berria, ez da? Estado espainolean, erdeaz ez dakien inork lan egin ezin duen bezala, ba hemen ere bi hizkuntza ofizialak egune batean derrigorrezko izan beharko dute, ez da? Prestakuntza, hasi behar dugu sortzen euskeraz lan egingo duten zerbitzuak, osasun zentroak, zerbitzuak dena delakoa, eta hortan hori lortu behar dugu plangintza honetan, euskera plan honekin hori lortu behar dugu. Zirkuituak, bueno, ba, zirkuituak ez dira guri gehien gustatzen zaigun bidea, ez da? Azken finean, zirkuito batek erakusten du hor zerbait ez dagoela ondo. Baina momentu honetan, gutxienez, uste dut eskatu behar diegula, ba, kutxak eskaintzen diguna, ja? Nik kutxai esaten bat diot, euskeraz funtzionatu nahi dudala, txartela sartzen dudan bakoitzean, badaki euskeraz funtzionatu nahi dudala, eta ez dit berri do galdetzen, eta ez dit atentzioa erdeaz eskaintzen, ez da? Ba, Osakidetza berdin emerko luke, bezero batek esaten dio momentuan nik atentzio euskeraz nahi dut, bilatu behar dio, bai lehen atentzioko mailan, bai ospitalean, bai leku guztitan, euskeraz atentzio emango dion profesionala. Hori egin behar. Eta, bueno, ba, komunikazio eta hezkuntza paisaia zer esanik ez, ez? Hezkuntza ez da zuzenean Osakidetzan zeregina, baina oraindik hemen karrera, medikuntzako karrera edo beste erizaintza hobeto dago, baina beste osasunen gaiarekin erlazionatu duten beste karrera batzuek euskara zera bat egitea, ba ezinezkoa da, ezta? Edo oso zaila eta gero praktikak eta espezialitatea eta euskara egitea eta hor, bueno, mazailtasun ugari daude, ezta? Gizarteak zeregin hontan pixu ikaragarria dauka. Ze azken finean eskubidea gaixoarena da. Gaixoak dauka euskara zartatu izateko eskubidea. Eta beak exigitu behar du. Profesionalok, eragileok, partido politikok, eskatu dezakete hori dena, baina azkenean eskubidea norberak dauka. Eta guk ez badugu eskatzen, nire mediku euskalduna nahi dut, ospitalea joten naizenean, aizu mesedez, bilatu euskaraz dakien mediku erizain bat behar dudana, paus hori ematen ez balin badugu, horrek sortzen dio azkenean administrazioa benetako beharra aldaketa bat egiteko, ezta? Norbaitek eskatzen dit eta bere eskubidea da eta konpondu behar diot hau, ezta? Horren paus hori guretzako oso garrantzitsua da, egin ditugu kanpaina zentzu horretan eta jarraituko dugu kanpainak egiten zentzu horretan. Gaixoak piztu daitezela eta eskatu dezatela asistentzia euskaraz. Ez bakarrikan sartzen naizenean osasun zentrora informazioa, medikoak ematen dian txostena, erizainak ematen dian zita, ez, hori bakarrik ez, asistentzia nahi dute euskaraz. Eta lortzen ez badugu, basalaketa. Eta bidontatik lortu dira gauzak, eta lortzen ari dira gauzak, eta lort daitezke gauzak, bide honetatik. Profesionalok ere badaukagu zeregina. Bueno, nik ez uste dut ez dugula gaixoek duten pixu berdina, baina badugu ere gure pixu, ez da? Guk erreklamatzen dugunean, euskeraz lan egin nahi dugula, eta pausoak ematen ditugunean zentzu horretan, administrazioari ere behar bat sortzen diegu, ez da? Guk ere baditugu gure beharrak, trebakuntza behar dugu, baina, bueno, guk ezagutzen dugu, profesionalok ezagutzen dugu Osakidetza, eta guk bideatu dezakegu ere pixka gizartea, eskaera hauek nola egin daitezken, zer eska daiteken, zer zentzurretan ikusten gozak egin ditzakegula. Gure prestaketa ere garrantzitsua da, ze gutako gehienok, bueno, ja ni baino dexente gazteagoa dianak euskaraz ikasi dute medikuntza, erizaintza, baina gure adinekoak erdeaz ikasi dugu, eta guk edo trebakuntzan eta badugu zeregin bat, ezta? Eta kanpainak, bueno, ba, diskutitzen jarraitezke euskeraz bai sano kanpaina ona den ez den, baina nik
oso argi daukat, ospitalean norbait txapakin ikusten dudanean euskaraz hitz egingo dio dala. Eta ez bada dama txapa, ba igual ez diote euskaraz hitz egingo, ez? Igual denengo hitza bestedik angabe euskaraz beharko luke, baina honek erresten ditu, ez da? Eta horako gozak, ba erresten dute komunikazioa euskaraz izan dadin, ez da? Eta, bueno, ba, lehen hitza euskaraz. Hori adibidez, jasotzen du, euskara planak ja jasotzen du hori, euskara planak jasotzen du, euskaraz ez dakien profesionalak ere lehenengo hitza euskaraz egin behar duela, zonaldi euskaldu denetan behintzat, eta beste lehen atentzioko garrantzi gehien daukaten gunetan, ez da? Eta hori profesionalok askotan ere ez dugu betetzen. Eta, bueno, ba, hori horoko posoak eman ditzakegu. Eta laburpena nik uste hori izan daitekela. Nik uste dut momentu oso interesgarri batean gaudela, administrazioak beraletik gogo pixka jartzen badu, eta bai profesionalok, bai eragileok, eta bai batez ere gaixoak, bultzatzen badugu, eskatzen badugu, exigitzen balin badugu, pausoak eman ditzakegu, ez da? Hau da, Donostian egintzen, eska ezazu medikua euskaraz egintzen kanpainaren kartela, bagerakin, osasungo euskalduntzeko erakundeak bagerakin batera egintzuena, eta bueno, nik usteet laburtzen duela pixka bat ideia nagusia, ez da? Euskaraz osasuntzoago bizi gaitezke, egin dezakegu lan, eta gainea gure eskubidea da, eta bide hortatikan, nik usteet egin ditzakegula pausuak. Euskal Herrian dugun osasun egoerari buruz, kokapen orokor bat egingo dugu. Ba, gaur egun osasuna muga ideologiko batean bihurtu da. Eta argi esan dezakegu, bi irizpide dagoela. Alde batetik daude zerbitzu publikoak suntzitu eta nahi dituztenak, eta beste aldetik osasuna defenditzen dugunon, individual eta kolektiboaren eskubide bezala gaude. Osasuna, pertsonen oinarrizko eskubidea izaterik, merkantzia izatera pasatzen ari da. Eta hau egiteko, ba, izugarrizko trikimailoa dute montatuta. Lehenik lan ideologikoa egiten dute. Gizartea, konbentzitu behar dute, gaur egungo osasuna arreta ezinezkoa dela mantentzeko, aurrekontu publikoek ezin dutela osasun unibertsala eta zuzena finantzatzea, eta gainera diote gizartea zahartzen ari dela eta osasun kontsumoa asko igotzen ari dela. Bueno, guk pentsatzen dugu ez dutela lotxarik, osasun eskaera, igoera, gizartaren errua diola. Osasun doakoa gaizkera biltzen delako. Orduan, ez da gizartaren errua, baizik eta behaiek gaizki egiten dutelako. Eta bigarrenak, masifikazio irudia ematen dute, izugarrizko itxarote zerrendak provokatzen dituzte, interbentzio kirurgikarako espezialistaen konsulterako, diagnostiko probak egiteko, lehenengo arreta 8 minuto erabiliz gaixo bakoitzen, larrialdiak topera, eta hori. Osasun sistema eusidezina dela frogatzeko. Trikimailo hau ez da doako eta inusentea, nahi eta egiten da, osasun publikoa deskalifikatzeko eta gizartari barne arazteko irtenbide bakarra dela privazitazioarena. Politika hauek Europa osotik eta Espainiak zabaltzen ari dira, baina Euskal Herrian, Euskal Herria erritxiki bat gara, bi estatu desberdinak eta hiru eredu desberdinak. Estatu frantsesen dago seku, da pribatua eta publikoa dena pixka bat batera. Eta Euskal Erkidea Autonomikoan Osakidetza eta Nafarroan Osasunbidea. Baina azken hamarkadetan
naiz eta aipatu ditugun gobernuatik gestore ezberdina pasatu osasun politikak oso antzekoa dira. Bai PSN eta UPN Nafarroan, eta PNV eta PSE Baskongadetan politika neoliberalak erabili dituzte. Ba, bestalde, aipatu behar dugu Osakidetza bihurtu dela zuzenbide pribatuko erakunde politiko batean. Hau da, ente publiko de derecho privado. Hau da, privatizatzeko ezinbesteko elementu batean bilatu da. Azken hamarkadetan, adibidez, Osakidetzako jarduera osagarri gehienak privatizatu egin dira, garbiketa, bai mantenua, segurtasuna, sukaldeak, garbitegiak, informatika, eta azken aldi honetan esan dezakegu arrisko handia daudela artxibategiak, telefonia eta laborategiak. Adibidez, 2013an Osakidetzak pribatu osasun zentrotara desbiatu ditu ia 250 milioi euro eta osasun gastu pribatuaren porcentajea igo egin da. Osasun prestazioa publikoaren murrizketaren neurria berean. Bestalde, aseguru pribatuak nabarmen igo dira. Eta bueno, baina pribatizatzen ari direna da errentagarritasun ematen dieten zerbitzuak, bai interbentzio kirurgiko azkarrak, protesiak eta abar. Eta zer gertatzen da Osakidetzan? Ba, geldituko dira kronikoak. Nortzu dira kronikoak? Ba, orokorrean pertsona helduak eta gastoa handia ematen dutena. Baina aurreko sailburuak, Bengoak, martxan jarri zuen la estrategia para la cronicidad. Oraingo sailburuak ba, ideia berdina jarritzen du, baina estrategia hauek dira osasun sistemetan sarbide eta arreta mugatzeko politika sanitarioak. Ezein zuzen duta, ba, errekurtso konsumitzaile handienei. Jartzen dute, pues murrizten ari dira hospitalizazioa eta bar, tamaten dute ba, telefonoak eta arreta harremana jartzeko konsultetara ez eramateko eskuteko pertsona. Eta gero, ba, guretzat, langileoentzat, gizarteentzat, osasuna da, zaindu behar den altxor bat. Beraien enpresa suntzitu nahi duten patroi bakarra gurea dira. Eusko Jaurlaritzak bere enpresa bat, Osakidetza, osasun publikoa ekoitzen duena, suntzitzen ari da. Azkenengo murrizketekin, lanaldiaren igoerarekin, APEak eta bueno, permisoak kendu dituztenekin, 1200 eventuala lanpostu galdu egin dira. Eta, bueno, Darponek asumitzen zuen, min kolaterala, 5000 langile jasango zutela. Kontratazioa jaisteko adibidez, ba, udan eta gabonetan, gelak itxi dituzten, ospitaleko gelak itxi dituzten, eta osasun arretan ere murrizketak nabaritu egin dira asko. Ospitalean alta goiztarrak egiten dira, prebentzio arretan murrizketak nabaritu egin dira, emakume osasuntzuegi egiten ziren kontrolak luzatu egiten dira, finantzatuko botike murrizketa nabarila, osasun zentroak eta ospitalak ustutzeko telemedikuntza jarri duten. Zaintza familiar eremoa desbideratzen da. Laborategiko zentralizazioa eta bar. Gero, aipatu behar dugu ere, Osakidetzako plantilla gero eta zarra dago,
160-170 urte baino gehiago ditu. Eta egoera honen, ba, eragire sozialak, kasu honetan, sindikatuak zer egiten dute. Ba, Osakidetzan, bi sindikatu mota daude. Bat, klase sindikatuak korporatibo, profesionalak deitzen dute, eta bestea, ba, sindikatu klaseko sindikatuak. Baita, geho, sindikatu klaseko sindikatuei, ba, ere, bi desberdina daude. Bat, espainiarrak eta beste, pues hori, beste ikuspuntutik ikusten ditugu gauzak. Sindikatu korporatiboak, ba, beraien profesionalak bakarrik ikusten dute, besteak, ba, bueno, ez aie asko importatzen, normalian dakate oso harreman ona gerenteekin eta horrela, eta bueno, behaiek ba, moldatzen dira pues, jarrera klasista eta kolektiboa garratzen zaiena ba, berdinan, bosa solai. Greba orokorretan oso gutxitan implikatzen dira, normalean ba, eskuindarra eta espainiarra dira. Salatzeko, ba, adibidez, mediko, sindikatu medikoak ba, autokonzertazioaren alde dago, eta 2012an, adibidez, 13,5 milioi euro gastatu ziren autokonzertazioan. Autokonzertazioan da, dia, ordu estrak egiten dituztena. Eta, bueno, gutxi gora bera, pues, horrela da. Medikamentu historia, emakumeen alde, ba, batetik. Da, pues, atentzio gutxigo hartzen duguna, eta kronikoen zea, historiarekin, pues, bidaltzen dituzte gaixoak etxera, eta normalean emakumeak ere. Zaindu behar dugu.